Eta Elgorriagara hurbildu gara, plazan giro aski polite dago, eta hemen Aietako gazte bat, Asier, zer modu? Iepa, ongi, eta zuek. Ongi, bueno, bestak gogoz bukatu hartu zu edo pena? Gogoz. Gogoz, baino ja nekatuak, ja nabai da laugarren eguna dela, eta ja poliki. Eta nola gandire bestak, kontatu pixke zein duzuen? Ongi, lehenbiziko eguna fuertiena larun bata, eta hor gazte kantolatu genuen, hori, azkenin autogestionatuta kontzertu batzuk, 3 talde, eta mugitu zen jende honitz, eta... Ze talde torri ziren? Torri ziren Altxatu, Estuta Larri eta Sofokaos. Bai, eta azkenean gaua luzatu zen eta oso giro polita. Gazte honitz hurbildu zen ingurutik eta hori bilatzen genuen. Eta nada, bestak nahiko mugituak izan dira urten. Haunditzetan ez da erreixa izango ez, Elizondo hortxe edukita kompetentzia, Hoi da, bai. Azken urte hauetan jartzen genituen asteburu bat lehenago edo, osea, justo aurretik, eta saiatzen ez kointziditzeko pixka bat jendia mobilizatzeko onara ere, bai, herriari pixkot bizi hori emateko, eta ongi joan da. Ederki, eta zarrendako ere bai denendako egon dire gauzek edo nola? Denetik, bai adineko jendentzako eta aurrendako, denetik. Izan ditugu aurrendako puzgarrik, jokuk eta hola besta guztin zehar, eta gero herri mailan zikiro, bazkarik, afarik dena, hemen plazan batez ere elkartzen gara eta gustora. Orden herria dago elkartu, zertera? Bai, badago konexio hori eta sentimendu hori badago, eta gustora. Orain ja bukatzen, azken txapan. Ederki, bueno, eskolariek ustera garen gara eta mil eskerrea, ongi akitu bestak. Mil esker eta berdin. Mira, ayúdense, enseñándole, Juanito, mira, Juanito Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika,
Amabi. Mairu. Malau. Mabos. Amasei. Amazazpi. Mezortzi. Meretzi. Hogei. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamaika. Hogeita hamabi. Hogeita hamairu. Hogeita hamalau. Hogeita hamabost. Hogeita hamasei. Hogeita hamazazpi. Venga, zuek ere lagundu niri kontatzen. Ez dut jau zentzuten. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Hamar. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei. Hamazazpi. Hemezortzi. Hemeretzi. Hogei. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamaika. Hogeita hamabi. Hogeita hamairu. Hogeita hamalau. Hogeita hamabost. Hogeita hamabost. Hogeita hamabost golpe egine, hogeita hamazazpi golpe gaitza. Nik preso gamen dut, eta gero txistu ditut, bale? Bat, bi, eta hiru!
neska, gana! Bueno, ikusi dutenez, bakotxak ere estrategia hartu du, bat hasi da Gregorio Gonzategi, bestia Kanardikotik, eta behar nora osatzen du.